Iritsi zaizkigu iruzkin batzuk eta galdera batzuk ere bai. Batian, ez dakit, hizkuntza gatazka bat bizi dugula aipatu duzue, baina zergatik hitz egiten da gutxi hizkuntza gatazkaz zuen ustez. Ez dakit gutxi hitz egiten dan. Esango nuke ez dela gutxi hitz egiten. Nik ez daukat inpresio hori. Dena dela hitz egitea, ados nago zuk esan dezunarekin, alderdi diskursiboak sekulako garrantzia dauka, baina horretan ere asmatu egin behar da. Esan nahi dut. Diskursorik onenak dira ikusten ez direnak, somatzen ez direnak. Batzutan diskurso esplizitu egia kontrako ez dakit efektua izaten dute. Nire ustez hizkuntza gatazkaz asko hitz egin da Euskal Herrian, esango nuke. Eta esango nuke nekea ere badagoela, hain zuzen. Eta iruditzen zait, igual, bueno, edo beste era batera egin behar da, edo igual gaizki enfokatzen ari gara. Ez dakit, zerbait gertatzen da, baina nik nekea esate baterako somatzen da, eta hori nabarmena da. Oain dela 10-15 urte nahiko euskaltzale edo izan daitekena, igual gaur egun ja nekea sentitzen nahi da, eta gaia, bueno, ja aparte utzi du, edo, ni saiatu nintzen gau eskalara, eta hau eta bestea, eta ez dakit, ez zait iruditzen gutxi hitzein dena. Hori ere azkenean naturalizazioaren ondoriak ere badira, ez da? Hemen lagun batek esan du, eta nik uste arrazoia daukala, ez da? Gitxi landu deula eta apenas aipatu degun, bueno, feminismo gai, ez da? Egia da, batez ere hizkuntzan zentratu gara, hori izan gaia nola sortzen den euskalduna. Baina esango nukenik euskaldunak gatazka bizi du. Eguneroko harreman txikietan gatazka hori agertzen zaigu. Beste gauza bada nola kontzeptualizatzen dugun edo ez garen gai hori kontzeptualizatzeko edo nolabait esateko sentitzeko. Baina bai egia da, hizkuntza gatazka hitza agian ez da asko agertzen, baina hemen bai badago, ez dut izango politika bat, baina bai gatazka nolabait alfombrazpian ere sartzen da, alegia. Txantzangorriaren kanpaina aurkeztu zutenean, eta lehendakariak esan zunean ez diogula inori euskara inposatuko, hori da pentsamentu lerro bat, gugan oso barneratuta dagoena, alegia. Geu euskaldunok inposatu aldegu hizkuntza, eta orduan, klaro, hori da hizkuntza gatazka ez ulertzea, baina gainera alboratzea. Orduan, nik uste hori oso presente dagoela gurean, ez dela gatazkarik, ez dagoela gatazkarik, eta ez dela gatazkari buruz hitz egin behar. Bentsat, maila politikoan. Oain goatzen ari naiz, aurreko hauteskundetan, Mas Euskadi alderdiko eledun batek etnizista deitu zigun lehendakari euskalduna bai ala bai defenditzen genuena, ez da? Orduan, hemen badago egondan kultura bat, eta badago, oso errotuta, alderdi edo ez abertzaleen artean, baina baita abertzaleen artean ere, euskara, hizkuntza, euskara, ez dela politizatu behar, hori askotan esaten dugu, eta guk kontrakoa, guk esaten ari gara, behar dugu beste helduleku batzuk, eta behar dugu geure burua kokatu beste talaia diskurtsibo batean. Orduan, nik uste hortik joan daitekela, eta bai badago halako tendentzia bat, gatazka alfombrazpian
jartzeaena, ez da? Hori gure amak esaten zuen, por la paz una de María. Eta nik uste hori bai badago, osea, bestela. Eta hori da hain zuzen ere feminismoak, oso ondo feminismoa, eta horregatik, pentsamentu eta praktiko politikoa da, beko begiratzen dio gatazkari. Euskalgintza be bai, baina hor dago alde bat. Inposatzea oso itxusila da, eta inork, bueno, ez dut uste gaur egun Euskal Herrian Euskaldunok ezer inposatzeko gogoz edo griñaz gaudenik. Baina kontuz, guri inposatzen zaigu, esan nahi dut, alderretatik, nahiz eta euskalduntasuna gaur egun ez dan identifikatzen kristautasunarekin garai batean egiten zen bezala, alderretatik oso kristau izaten segitzen dugu. Esan nahi dut, ez diogu ezer inposatu nahi inori, baina guri inposatu egite zaigu, alegia jartzen dugu masaila, eta ez dugu zaplastekorik eman nahi. Naiz ni hasiko zaplastekoak ematearen alde. Baina jabe gaitezen bintzat, guri ematen dizkigute dela, Eta euskaldunok jabetu ez ezik, erdaldunak ere jabetu beharko lukete. Feminismoak ere hortarako bidea ematen du. Norberak bere buruan, bere praktika personaletan zer egiten duen, ez da bakarrik asamblean edo zer esaten dezun, edo manifestazioan zer jokatzen dezun, baizik eta zure maila personalean zer egiten dezun. Eta ez bakarrik erdaldunak, baizik eta euskaldunak berak ere. Hemen norbaitek galdetu du, ea euskaldun berri sartzen nahi dira. Euskaldun berri kontzeptua erabiltzeari utzi behar genioke, berdin euskaldun zar. Ez dakit soziolinguistikan posible dan gauzak aztertzea, zea horiek, gabe, ez dakit nien nahi soziolinguista, argi dago motz geratzen direla gaur egun. Euskaldun berri batzuk, bueno, euskaldun osoak dira gaur egun Euskal Herrian, euskaldun oso izan zaitezken neurrian, ez baita erabatekoa, eta alrebez, euskaldun zarrasko, euskaldun motz dira, alegia, ez dira euskaldun oso izatera hurbiltzen inondik ere. Orduan hor, kategoriak eta hori soziolinguistikaren esparrua da, baina egia da, askotan, eta neuri gertatu zait, txikitatik euskeraz aritzen dan jendeari, etxeko hizkuntza ez daukalako euskera, esatia, euskaldun berria zara. Hori bai, nire ustez, nahiko harrigarria dela, ez dakit, iruditzen zait pixka bat Clementen zera, ez, ikuspuntua, sorkuraz, ez barkatu, osea, iruditzen zait soziolinguistikarentzat balio madu oso ondo, baina ez dakit gizarte normalean espezialistak ez garen ontzat, nire ustez gaur egun zea tipologia horiek ez dute balio motz geratzen dira, niretzako askoz ere interesgarriagoa da euskaldun osoei buruz hitz egitea. Hori ere fikzio bada, ez dago euskaldun osorik Euskal Herrian, ezinezkoa baita. Euskaldun osoa izateko izan beharko genuke gai, egiten dugun guztia euskaraz egiteko, eta ez gara gai. Ez gara gai, zergatik, ez dagoelako baliabide eta kondizio materialik, alegia. Euskaraz ikusten baldin badugu film bat, naiz eta oso ondo bikoiztuta egon, naiz eta oso ondo azpidetzita egon, ez gara eroso sentitzen, ez gara erderaz bezain eroso sentitzen, zergatik, pues gure bizitza guztian askoz ere gutxiago ikusi ditugulako euskeraz, ez baitago ikusterik. Orduan, klaro, ezin dugu. Eta gero norberaren autoa, euskalduntasuna, euskaldun zen erangera maten dugu. Koitzak, aldun tokira, edo nahi duen tokira. Eta orduan, bueno. Uste dut horri ere buelta bat eman behar zaiola. Niretzako interesanteagoa da, euskaldun osoak izateko grina izatea, euskaldun berri zar berritu edo berri zartua, irrelevantea da, esan nahi dut. Niretzako. Bale, ez dakite denborarik daban, bai. Behar bada, aurreko galderei lotuta, hizkuntz gatazkaren galderei lotuta, badaukat nik hemen beste bat,
Dino, aipatu duzu euskararen kasuan ere pertsonala politikoa dela, baina euskararen aferan ez alda hain zuzen gaia eremu pertsonalera eramaten batez ere. Ez zaigu aurkezten afera politiko, ez politiko gisa, nahi duenak egin dezala, bai hori da ideia, ez da, nik uste dute horrela aurkezten zaigula, guk jakina beste era batean jarduten dugu, horrek esaten dute ideia hori ez da, erdigunera ekarri, beste bat da, politizatu, egin behar da. Orduan, claro, hori interesantea da. Nik subjektu individual gisa, nire norberatasunetik, ni agertu alnaiz berdin dit, espazio batean, espazioak normatiboa dira, eta orduan eta espazio horretan modu batean edo beste batean jokatu. Eta nik izango ditu nire armak, nire arma ideologikoak, momentu horretan ulertzeko, denok dazkagu, baina ulertzeko zer gertatzen ari dan, hizkuntzari buruz ari naiz, ulertzeko oso ondo zein den nire egoera, zein den nire interlokutorearena, hori dana ulertzeko, barneratzeko, kontzeptualizatzeko. Baina bai, falta zaigu eta esaten ari gara ez da, asko edaten ari gara feminismotik, azken 10 urteetan, baina guk badazkagu gure pentsadariak, asko eta oso onak, berdin dit, Aste Koldo Mitxelena, baina gero Jose Maria Sánchez Carrión, Txepetz, berdin dit, Jose Manuel Odriozola, jende askoz da, eta orduan, ideia oso interesanteak eman dizkigutenak, baina falta zaigu esango nukenik eratzea mugimendu bezala. Enabil mugimendu artikulatu baten giza, hori existitzen da, hori deitzen da euskalgintza, baina feminismoaren pareko zerbait, non guk kolektiboki jartzen ditugun ideia horiek nolabait mahai gainean eta aurkezten dugu afera den modukoa, afera politiko giza. Nik uste hor, bide bat egin behar degula, pentsatu nahi dut bere txikian euskaraldiak lagunduko duela, alegia gonbidatuko gaituela gogoetak egiten, okerrez banago ostegunean hainbat gaztek jarriko dute martxan gaztealdia izendatu duten, alegia Euskal Herriko hainbat tokitan, Zorupen, Tuteran, Urepelen, 8 egunez euskeraz biziko dira. Hoi praktika interesantea da, ze jarriko dute euren buruan subjektu gisa, hiztun gisa, izpiloren aurrean, eta, bueno, gauza asko ikusiko dituzte. Bestela ere ikus daitezkenak, baina behar bada afera ez politiko gisa kokatzen, normalean ikusten ez degunak, ez da? Ez dakit. Irikita dakat. Zuk hitz egin bitartean, bidatu bat eman diet txateko galderei, eta badago bat, honela dioena, ETB2 askoz aurrekontu gehiago ematen zaionean ere ari dira hizkuntza politizatzen, aurrekontu ekonomikoak hain zuzen politikoak direlako, eta lehen komentatu dugu zepena kulturari buruz hitz egiteko aukerarik ez dugula, denborarik ez dugula izan, eta orduan ez dut hau pasatzen utzi nahi. Ez dugu asko hitz egin nola eraikitzen den eta nola eraikitzen den euskalduna, ezta? Nagusiki kulturalki egiten da eta desegiten da. Eta kultura gaur egun ez da ikastolan, institutuan eta fakultatera joateko sortea daukanak han jasotzen duena. Horiek ezagutza edo jakintzak izango dira edo lanerako formazioa kasi gaur egun. Kultura askoz gehiago da. Kultura kasi gehiago jasotzen dugu telebistatik edo zinematik edo olakoetatik irakaskuntzatik baino, ezta? Eta esate bat, YouTubetik berdin zait. ETB2 gatazka bada. Adibide bat jarri nahi dut oso simplea, konkiz. Iruditzen zait ETB2 arrakasta handienetako handiena dakaten saioetako bat izango dela, konkiz.
Ni dakidala, ETB batean ematen dute, eta ez da koproduzio bat, ez eserre. Parte hartzaileetan euskaldun jende asko egoten da. Euskaldun peto-petoak, kosta egiten zaienak erderaz aritzea. Ikusleen artean ere euskaldun asko gaude. Lehen aipatu dut justiziazkoa. Izan beharko lukela, denok onartua eukitzia, justiziazkoa dela Euskal Herrian euskaraz aritzea edozein zirkunstantziatan eta edozein arlotan. Niretzako, ituntxo hori onartuko bagenu, osea, itun politiko hori egingo bagenu, artikulo hori daukala, horrek esan nahiko luke, esate baterako konki zen, esan beharko litzaiokela, parte hartzaile jendeari hitz egin nahi dezun edo ateatzen zaizun hizkuntzan. Eta gero, nola grabatua dagoen, han dauden euskaldunak euskeraz egingo luketenez beraien artean, aidianean, erdaldunekin aidianean pasako lirateke erderara, seguru ez izan kuidadorik, oituta da gaudeta, baina beraien artean ari direnean, euskeraz ariko lirateke. Eta gero, hori azpidaztea, erderaz azpidaztea, hori dira bi xoxa ez, osea, xoxaren erdila. Programa horrek kostatzen dunarekin, kontuan hartuta. Eta orduan, hori gero ETB2 emango litzateke eta daukan audientziarekin. Esan nahi dut, hori da kultura nola desegiten den euskaldun bat eta nola egiten den. Hoxe esan nahi. Nik ez dakit amaitu behar degun, nahiko 5 minutu, bale. Desagertu zaitzata, desastre hutsa naiz barkatuko didazu, eta lehen ez dut, oain konturatu naiz, txatan eukala eta txatean 11 komentario eta 11 galdera, eta barkatu, eskerrik asko. Bai, ez dakit zer egin dudan, eta irakurri nahi dut bat, bale, oso ondo. Irakurri nahi dut komentario bat. Lutxok esan du euskalduntzea desboteretze prozesu bat izan dela behaentzat. Eta Irenek adierazi du eguneroko autu hori nekagarria dela. Nere galdera edo gogoeta zera da. Gatazkari aurre egiteko orduan, subjektu desberdinon posizioa desberdina da. Izan da. Hau da, estresa berbera da horrelako performantzea egiten duena gizon hiritarra denean edo beste gorputz bat denean, emakumeok esparru publikoan desboteretze egoeran bagaude, horrek agian eragina izango du eta gehiago kostatuko zaigu ahobizi gisa ahalduntzea, edo niretzat lesbiana ikusgai izatea nekagarria bada eta estresa eragiten badit, agian hizkuntzari lotutako gatazkarako disposizio bitxia izatea suposatuko du horrek. Bueno, hau dira galdera potoloak, nik ez dut erantzungo, bai ez, baina bai, hori da, ez da? Alegia, hori ere feminismoak ez bakarrik, baina erakutsi digu danak zeharkatzen gaituela, ez da? Orduan, emakume izatea, lesbiana izatea, ni hemen nago, barre egin diot Klementeri ez, baina esan dut, azken batean Klementek ordezkatzen du maskulinidadea hegemonikoa dana, erdalduna da, bazkotasun hori, baina ni ere nago horren baitan, alegia, nik nire gona jantzial dut, nire leopardoa eramaten dut, baina nik ere nago maskulinidade horren baitan, horrek esan nahi du modu batean hitz egiten dudala, horrek esan nahi du plaza modu batean hartzen dudala, kaleratzen naizela modu batean, birara saltzen naizela modu batean, nire harremanak lagunekin, familiarekin, eta ni horren baitan nago. Maskulinidade horren baitan, orduan, hau interesante da, alegia, kasi komentatzen ari ginen nola doan euskaldun hori zeintzuk diren zein den eguneroko performatzea, jardutea, aritze hori, hori ere lehengo gunean ondo azaldu zuten eta trikoa esnatu da liburuan, eta ez bakarrik ondo azaltzen dute Idurrek eta Loreak, egia da.
danak pisatzen du, eta, karo, nik galderari ezin diot erantzun bai ez, baina biztan da, karo, Bai, kasuistika hori kontuan hartu behar da. bai. Persona adina kasuistika dago. Bai. Eta persona bera, gaur hemen usurbilen egon edo bila hartuteran egon, ez da gauza bera, noski. Euskalduna, Ruperrek esaten zuena, ez? Inork ez zidan esan, Euskalduna izatea zein nekeza dan, baina, nik uste ironiaz esatea dagokigula guri azkenean, euskeraz aritu nahi izatea eta gaur egun utopiaren alde egitea da, neurri batean. Eta nekeza da, baina badu bere alde ona ere, ni ezerekin aldatuko esan nukena. Esan nahi dut, horrek ematen dizu esperantza, ematen dizu etorkizun hobe bat amesteko modua, eta uste horiek ez direla gauzak alperrik botatzekoak. Uste dut, onaino iritsi garela, Lutxo, segituko genuke gehiago, hemen, naiz eta modu arrar bat izan, gustora egon gara. Espero dugu, pantaiaz bestaldean ere, gustora egon izana, eta probetxuzko zerbait hartu balima dute, gu kontentu. Oain, berrio eskerrak emoteko txanda heldu zaigu, benetan, plazer bat izan da. Arrarua ez da berez txarra, ez da, baizik eta, ez da ohiko jarduna, netzalden da biziko izan da, egon azela, hemen ondoan, elkarren ondoan egon gara, baina aldi berean ere, pantaila bat hitz egiten, ez dakit, komplikatua, jakin gabe, ikusi gabe, aurrean dagoenak zenolako orpeia jartzen duen, zenolako komentario egiten duen, horrela, komplikatuagoa da. Baina, gustora, eta mil esker berriro antolatzailei, eta eskerrik asko denei. Mil esker.